Miguel Altuna Institutuak lanbide teknikoa da nire aukera izenburupean emakumeak lanbide heziketara gerturatzeko jardunaldiak antolatu ditu otsailaren 24, 25 eta 26erako. Konturatu ginean, ero, bueno, Eusko Jaurlaritzako azkeneko informazioak esaten dute, baina hemendik 2020 arte urtean lanbide heziketako lanpostuak izango dira 160. Orduan ikusten dugu hor emakumearen presentzia garrantzizkoa izango dela, ez? Momentu honetan krisi garaian oraindik ez da ikusten, baina ja lanpostu batzeterako ja arazoa daude betetzeko. Gero beste alde batetik ere, gaur egun lanpostuak enpresetan aldatu dira, lehen igual indarra behartzan, baina orain ja asko automatizatu da, orduan emakumeak hor esparru badute. Egun esaterako Euskal Herri mailan fabrikazio mekanikoa ikastea hautatzen dutenen 7%-a baino ez dira emakumeak. Datu horiekin apurtuz, Bergarako Institutuan emakumeen kopurua 130%-era igo da urten alor berean. Datu hori, eurentzako albiste ona izateaz gain, hausnarketa baten abia puntu ere bilakatu zen. Jardunaldi hauek dira hausnarketaren emaitza. Egun bakoitzean egongo da ekitaldi nagusia izango dena mailinguru bat. Hiru egunetan zehar izango da, otsailak 24, 25, 26an, eta lehenengo egunia asteartean etorriko die erakundetako ordezkarixak, etorriko die bai emakundeko zuzendarixa, baita Confebaskeko zuzendari orokorra, lanbideko zuzendarixa eta Miguel Altuna Institutuko zuzendarixekin batera egongo da hezkuntzako saliburu ordea. Emakumea industrian laneratzeko jarraitzen ari diren estrategiei buruz hitz egingo dute mahai inguru horretan. Otsaiaren 25ean berriz Soraluze kooperatibara bisita egingo dute eta hainbat enpresetako ordezkariak izango dira mahai inguruan. Jardunaldiei itxiera emateko ikasle hoiekin egingo dute mahai ingurua. Etorriko die bost ikasle hoi, bost neska ikasle hoi eta lan mundu, lan tekniko munduan lanien dabizenak eren esperientzia kontatzera. Antolatzaileek adierazi dutenez izen ematea beharrezkoa da eta horretarako institutura bertara joan, telefonoz deitu edo euren helbide elektronikora idatzi behar da. Jardunaldi hauek gizartearen sektore askorentzat interesgarriak izango direla uste dute, eta horregatik erabat irekiak dira. Pentsatzen dugu, bai gizarteak orokorrian, gazterixiak, baita eskoletako orientatzaileak oso garrantzitsua dira guretzat, orientatzerakoan pixkat bide hau zabaltzeko, enpresa batzuk hori ikuspegiri badauke, eta ja aldaketa hori indabe, baina beste batzuk honikan aldaketa hori zabe in, eta usten dugu enpresentzat informazio interesgarria izan dikela.